Erronka handia zenun aurretik ez dago erreferenterik. Reggaetoia euskeraz, orain hasi dantzuten pixkanaka, eta baita ere reggaetoiaren irudiak pixka zikindua zegoen, ez da, matxismoarekin lotuta, bai, eta erronka potentea zenun aurretik, zuk. Bai, a ber, nik uste dut reggaetoia dela genero bat dagoela supersexualizatua eta denetarik, eta orokorren musika industrian gizona denez protagonismoa duena, abesti gehienak entzun direnak izan dira gizonezkoak eta bertan agertu dela emakumea sexualizatua, ez? Baina badaukagu adibidez Ivy Queen izan zela lehenengo emakumea reggaetoia egiten eta duela urte asko egon dela reggaetoia egiten feminista, orduan badauzkagu adibidez referenteak entzuteko. Nik beti esaten dut badagoela reggaetoia feminista, baina bilatu behar dela. Zezken finean, jaten bazara top 50, eta beti egongo dira gizonak, horrela dago, oso matxista da industria. Ez dut itxaroten aukera, erlojuari botaka daukan, ederra eta piztia desnibiak atera, nitokadara beste inok ere... Gazteizkoa izan da, beti ere jasan behar izan dut, jendeak esatea, gure euskara batzua oso itxisia dela, baina da ere euskara da, eta ni euskaltzuna sentitzen naiz, hemengoa, eta begira, igual txikitatik ez dut oso ondo hitz egiten euskara, baina ikasten ari naiz, gero eta hobeago joaten ari naiz, eta gustatzen zait, así que ezakit, niretzat ere erronka bat da euskaraz abestea eta musika euskaraz erakustea, así que apuesto egiten dut eta gustatzen zait. Bueno, mila esker,